Egunon, ze moduz? Gaur jarraituko dugu lurra aztertzen eta ikusiko dugu bertako gertaerak zehazteko noiz gertatu diren dauden datazio motak eta metodo desberdinak ikusiko dugu. Badago datazio absolutua, jakitea zehatz noiz gertatu den gertakari bakotza eta datazio erlatiboa, zer gertatu den zer baino arinago. Datazio absolutuan metodo radiometrikoa dago. Erlatiboan, printzipio nagusia aktualismoa da. Eta gero badaude beste printzipio batzuk banan-banan ikusiko ditugunak. Hasiko gara, beraz, datazio absolutuarekin. Metodo radiometrikoa ezagutuko dugu gaur, eta hori azaltzeko erabiliko dut adibide bat. Etengabe, espazio zabaletik jasotzen ari gara atmosferan izpi kosmikoak. Izpi kosmiko hoiek eraldaketa batzuk sortzen dabez airean dagoen nitrogenoan. Eta karbono 14 erradioaktiba bihurtzen dute. Hau da, neutroiak oso indartsuak ailegatzen dira talka egiten dute nitrogeno atomoekin. Eta erreakzio horren ostean protoi bat askatu egiten da. Karbono 14 hau ez da egonkorra eta denborarekin forma egonkorrago bat sortzen joango da, karbono 12 izenekoa. Baina ez dakigu karbono atomo bakoitzak noiz egingo duen aldaketa hori. Beno. Fotosintesiaren bidez, badakizue, landareek karbono dioksidoa, karbonoa daukanak, erabiltzen dute materia organikoa sortzeko. O beraz, finkatu egiten duten karbono dioksido guzti horretatik zati bat konstantea dena, erradioaktiboa eukiko dute karbonoa. Hori mailaz maila pasatzen da, bidizidun guztietara, et baina bizidun guztiak hiltzerakoan materia organikoietan dagoen karbono erradioaktibo hori pizkanaka pizkanaka desintegratzen eraldatzen joango da karbono ez erradioaktibo karbono 12 lortzeko. beraz, edozen bizidun hilta gero fosil bihurtzen bada, fosil horretan karbono erradioaktiboren kopurua gero eta txikiagoa izango da. Horrela doa aldatzen denboraz dagoen karbono radioaktiboaren kopurua. Eta gorriz izango da karbono egonkorraren kopurua nola doan handitzen. Orduan, hasierako kopuruaren, karbono radioaktibo kopuruaren erdira jeisteko behar den denbora, horri deitzen zaio semidesintegrazio periodoa. Elementu bakotzak badauka bere semidesintegrazio periodoa. Adibidez, beste adibide bat da potasiorena, potasio radioaktiboa. Kasu honetan, behar den denbora, potasio erdia desintegratzeko eta beste elementu kimiko bat egonkorragoa bihurtzeko, pasatu behar den denbora tarte hori deitzen zaio semidesintegrazio tartea. Beraz, hasierako potasio radioaktibo guzti horretatik denbora pasatu ondoren, bakarrik laurdena gelditzen bada eta beste hiru laurdenak elemento egonkor bihurtu badira, jakin aldugu bi semidesintegrazio tarte pasatu direla. Bai, informazio gehiago behar baduzu ez baduzu ondo ulertzen, hemen badaukazu bideo bat, klikatu aurkezpen horretan eta ikusi aldi izango duzu lasai sakonago gai hau. Badaude beste datazio relatibo batzuk. Aurrekoarekin, garai edo zenbat denbora pasatu den zehatz jakin ahal badugu, honekin bakarrik jakin ahal dugu
Zer gertatu dan zer baino arinago, zer gertatu da lehenik eta zer gertatu da geroago. Horretarako printzipiorik garrantzitsuena esan dugu aktualismoarena dela. Hau da, berak esaten duena da. Orainaldian gertatzen diren prozesu geologikoek berdin-berdin pasatzen ziren aintzinean. Beraz, orainaldia iraganeko giltza da. Eta prozesu geologikoak iraganean. Eta gaur egun, berdin gertatzen direla esaten du. Beraz, ikusita, gaur egun zer gertatzen den, ondorioztatu aldugu, aintzinean zer gertatzen zen. Horren ondorio sortzen den lehenengo, urrengo printzipioa da, hasierako horizontaltasun printzipio. Argi dago laku edo itsaso baten, sedimentuak pilatzen joango direla eta metatzen geruza desberdinetan modu horizontal baten. Ez da logikoa, holan modu honetan, holan malda baten, hain paraleloki metatzea. Ez, horizontalki metatzen dira. Eta, ertza ez bada horizontala, seinalea hor higadura egondala. Bai, baina geruzen arteko kontaktua guztiz horizontala baldin bada, horrek esan nahi du, sedimentazio jarraia tarte desberdinak, olan indar desberdinekoak, edo material desberdinek sedimentatu direla, baina jarraia izan dela. Kaso honetan, horizontalki metatuko ziren, gertatzen dena gero presio baten ondorioz, ba, okertu egin direla, bai, tolestu egin dela. Vale. Beste printzipioa, gain esartze printzipioa. Guztiz logikoa. Materialik sarrenak argi dago bekaldean egongo direla. Etorren gaina material berriagoak sedimentatuko direla, etorren gaina beste batzuk eta bero, eta gorago orduan eta gazteagoak izango dira materialak, berriagoak. Beraz, irudi honetan, ondorioztatu aldugu, hemen dauden materialak berriagoak izango direla eta hemen daudenak zaharragoak. Beste printzipioa, erlazio intrusiboen printzipioa. Badakigu lurrazalaren barnean batzutan magmak sortzen direla. Orduan, magma hoiek tartekatu egiten badira beste sedimentu batzuen artean, argi dago sedimentu hoiek zaharragoak izan behar direla sortuko den magma hori baino. Eta adibidez, hasierako magma poltsa bat olitua dena. Arrakala topatzen badu, batximinia bat sortu eta gainazalera llegatzean sumendia sortuko du. Beste batzutan dike hoiek ez dira llegatzen goraino eta alako litoak, estok eta beste egitura batzuk sortuko dira. Batzutan, hasieran leku horretan zeuden harrien zatiak gelditzen dira magmaren baitan, isolatuta eta horiek deitzen dira zenolitoak. Hemen dugun adibide bat reala, bakas honetan harri magmatikoa sartu eginda zirrikitu batzuetatik, baina argi dago harri hau zaharragoa dela harri magmatiko hau baino. Beraz, intrusioa gazteagoa da inguruko arrokak baino. Urrengo printzipioa, elkar mostaren printzipioa. Harriak, sedimentuak, edo nadalakoa, presioaren ondorioz tolestu egin daitezke, edota apurtu eta failak sortu. Baina jakina tolestu edo apurtzeko lehenengo geruzak materialak egon behar dira, beraz, sedimentu guzti hauek, sedimentazio hau, arinago gertatu da, tolesdura edo falla baino. Hemen kaso honetan blokea hau ikusten dugu geruzaren jarraipen hemen dagoela, beraz blokea hau ondoratu eginda eta hau altzatu eginda adibidez. Bai? Tolesdurak eta falla gazteagoak dira inguruko harriak baino. Urrengo printzipio. Inklusioaren printzipio. Badaude herri batzuk konglomeratuak eta bretsak adibidez, beste harri batzuez osatuta daudenak.
Gauza bera gertatzen da arearekin. Are ales osatuta dagoelako. Beno, barri zatitxo hauek, bakoitza bere adina aukiko du eta argi dago denak izango direla zaharragoak arri osoa baino. Hau da, are arriaren are ale edo bakoitzak zaharragoa da are arria bera baino. Beste kaso da, hau da, arri magmatikoa, zulotxo hauetan gaza egongo zan, eta arri hau izango da, ba, lehen aipatu dugun zenolitoa. Magma tartekatu da arrien artean eta isolatuta gelditu da arri zatitxo bat. Arri hau zaharragoa da, arri hau baino. Bai? Arroka sedimentario baten, barnean dauden, arri zatiak, zaharragoak dira, arroka bera, baino. Inklusioaren printzipioa da hori. Faunaren segidaren printzipioa. Leku desberdinetako geruza daude hemen, eta konturatzen gara, bai hemen, bai hemen, eta bai hemen, fosil, gidari oso harin evoluzionatu diren fosilak daudela. Ba, bueno, garai konkretu baten bakarri bizi baziren fosil hauek argi dago, arri hau. Eta arri hau adin berekoak direla. Eta gauza bera esan aldugu trilobite hau duten geruzekin. Bai, hau eta hau gutxi gora bera adin berekoak izango direla, beraz progresio bat egin aldugu eta relazionatu alditugu leku desberdinetako geruzak. Antzeko, parezido, gertatzen da, adibide honetan. Hau da, fosilen arabera jakin daiteke geruzen adin erlatiboa eta konparaketak egin aldira. Baina edozein fosil ez da baliagarria hori egiteko, erabiltzen dira fosil gidariak. Ze ezaugarria dauzkate hoiek. Bat, edapen oso zabala daukate mundu osoan zehar. Kontinente desberdinetan edo lur oso urrunetan aurkitzen dira. Bigarrena, bere garaian, haiek bizi ziren garaian oso ugariak ziren. Hirugarrena, oso errez fosilizatzen dira. Edo fosilizatzen ziren, beraz, hiru ezaugarri oinkaitik oso ohikoak dira edo zein aztarnategitan. Eta gainera, evoluzio azkarra aukitzen dutenez, garai konkretu bateko informazio ematen dute, beraz, aurkitzen badugu, harri honetan justu fosil hau eta fosil hau bakarrik garai zehatz baten baldin bazegoen badakizku ze garaikoa den harri hau. Fosil gidari desberdine dira garai desberdinetakoak. Aro primarioa edo paleozoikoan trilobiteak dira usuenak, ugarienak. Dinosauren garaian sekundarioan amoniteak ziren fosil gidari ohikoak. Eta tartziarioan, foraminiferoak, tamaino asko txikiagoak direnak, baina hemen handipen gehiago dago, horiek izango lirateke fosil gidariak. Eta amaitzeko, nola gertatzen da fosilizazioa. Edo zein animali landare, edo bizidunen bizi arrastroak. Gordetzea izango litzateke. Bizidunak adibidez hil egiten badira, oso arin sedimentuen artean gelditzen badira, oksigenorik gabeko ingurune baten. Posiblea da, haien minera edo haien komposizioan ordez, bestelako mineralak sartzea. Hori da mineralizazio prozesua. Komposizioa aldatzen da, baina forma mantendu egiten da. Edo animali, edo landare, edo oinmarkak, edo danadarakoa. Sedimentoa jarraitzen dute metatzen, eta azkenean aztarnategietan agerian, azalean gelditzen dira, eta hoiek izango dira guk ezagutzen ditugun fosilak. Espero dut, baliagarria izatea bideo hau,
ikasteko eta gure inguruko errealitatea ulertzeko. Ondo izan!